Auzolana, Euskal Gobernuaren lelo bihurtzeko bezain sendo, indartsu eta errotutakoa da gurean, ez da aliritzira aukeratutakoa auzolana. Iraganetik dator, baina gaur eta geroaz ere ari da. Tolosaldean esperientzia berria, aizindaria ipini dute martxan, Arantxa? Bai, eskualdeko etorkizuna auzolanean garatu ahal izateko eusko ikaskuntzak, uezik eta tolomendik bertako biztanletatik abiatuz eta eragile zein erakunde publikoak aintzat hartuz, bai, auzolana jarri dute martxan. Irati asko, kaixo? Kaixo, egunon guztioi. Bueno, nola antolatu duzue auzolanaren ekintza hori? Begira, Tolosaldea osatzen duten 28 udalerrietako norbanakoak dabiltza ekimen honen bueltan, eta horri lotuta hainbat galdera egin genitzake gaian inguruan, baina oinarrizko batekin hasiko gara gure gonbidatuak aurkeztarekin batera. Zerri deitzen diogu auzolana? Ta nola gauzatu daiteke auzolana tokiko errealitatearekin, ekonomiarekin naiz harreman sarearekin lotuta. Horretarako Iker Karrera, Tolomendiko Tolosaldeko landa garapen elkarteko kidea dugu, galdera horiei erantzuten hasteko prest. Egunon, Iker. Egunon. Zu Tolosako landa garapeneko kide izan da, gertutik ezagutuko duzu bertako egunerokoa, eta estimatuko genizuke argazki moduko bat egitea, kontatzeko nola dagoen Tolosalde egituratuta? Bueno, ez da hain simplea ez, hola argazki bat, gaur onartzen bale maiazue, gaur argazki benetan polita daukagu, baina, barrutik gaudenok erantzuteko, argazki bat, ez, eskualden argazki. Eskualde honek zerbait balima du da benetako eskualde izaera bat, ez, nolabait hiriburu nagusia edo zentroa egiten duna Tolosa, 19.000 biztanle eta piko luze dituna, eta gero, herri txiki mordo bat, ez? Guztira 28 herriz osatutako eskualde bat da, eta txikina, Orexabea, 120 biztanleen ingurun, ez? Eta, bi herri Tolosa eta Bilabonaren arten, eskualdeko biztanlegoaren erdia biltzen dute, eta gainentzeko herri guztien arten, herri txiki mordo bat, ez? Eta horrek eta gero eskualdearen, ezaugarri geografikoen gatiken eta, nolabait alabearrez, herri hori denei, haundinetik txikineraino, eskualde bezala funtzionatzea nolabait, eragiten du, behartzen du, ez? Zerbitzutarako, ekipamentutarako, aktibitate ekonomikotarako, eta, pixka bat, hola, motx-motxen, benetako eskualde baten izaera du Tolosaldeak, ez? Haundinetik hasi eta txikineraino, elkar harreman bat, elkar behar bat duelako egunerokotasunerako. Beraz, izaera horren parte berezitua eta eskualdea nabarmentzen dunarekin batera, bertako biztanleak izango dute protagonismoa, ez da, eta implikazioa ezinbestekoa, hori saretzeko, ez? Noski, azkenen herri bat, eskualde bat, lurralde bat, pertsonak ez palima daude, zer da, ez? Pertsonek egiten dugu, ez? Herri bat azken finen, ez? Eta herritarrak, eguneroko, beraien beharretarako, beraiek leku askotan, herri askotan, ala beharrez, tokatu izan zaie, beraiek hartzea, ez? Pauso bat aurrea ematea, beraiek hartzea, zartagia eskun, bestela, administrazio askori, herri txikitan behintzat, administrazioari, udaletxeari, gauza askori erantzuteko, nahiko baliabide ez dituztelako izan, historikoki, ez? Hemen eskualde mitzat, oso nabarie da, ez? Herri txiki askok, dituzten aurrekontuekin, dituzten baliabide ekonomikoekin, oso zaile du, herritarren behar guztik asetzeko, zerbitzu guztik, ekipamentu guztik behar bezala atontzeko, baliabideak izatea, ez? Orduan, herritarrak beak askotan, herritarrak beak aurre egiten diote egoera horri, eta beraiek ahalduntzen dira, eta beraiek erantzuten diote, edo bestela ez dira egiten, ez? Eta hortik auzolanaren, zentzu historikoa, eta gaur-gaurkoz, oraindik mantentzen duen zentzu hori. Eta Iker, aipatu duzu Tolosaldea dela eskualde bezala funtzionatzen duen, 28 herriko multzo bat, ez da? Tolosa eta Bilabona egongo lirateke handienen artean, herrietan, eta Orexa txikienen artean.
Eta hor, erakundeenganako konfidantzaz eta hitz egiten hasita, partiketan eta baliabideak herrien artean banatzeko garaian eta nola moldatzen zarete? Txikienek eurena eskatuko dute, baina segurazki handienek ere bai. Eskatu gabe eraman, hori nola egiten da? Oreka hor, nola eusten zaio oreka horri? Bueno, azkenen, zesango zut, etxe guztitako arazoare hoxe izaten da, ez? Ekonomia denak bakoitzentzako gehiona izaten dute, eta banaketa hortan, banaketa horiek egitxuratu behar izaten dira, sistematizatu behar izaten dira, eta hortarako daude erakundeak, hortarako daude funtzionatzeko erabakiak, hortarako daude erabaki guneak, eta eztabaidak dauden garaien, aztertzen da eta bozkatzen da, ez? Eta hola funtzionatzen da, Tolosaldea ez da aparteko ezer hortan, ez? Beste leku guztitan, egiten den bezala. Beharran arabera, lehentasunak markatu beharra tokatzen da, eta horratzetik betiko eztabaide izaten da, ez? Norbeak berea ikusten dulako lehentasun gehienekoa, eta besteena urrutiko zerbait, ez? Leku guztitako eztabaida eta leku guztitako burrukatxoak izaten dira. Baina, eztabaida gune horiek aipatu dituzun moduan, Iker, lehengotik onera aldaketarik izan dute? Modu berezian edo beste modu batean antolatzen ari zarete? Tolosaldean? Ez, nuke esango Tolosaldean aparteko ezer berezirik. Tolosaldeak zerbait balin badu, esan dezena, ez? Herri txiki asko daude, udaletxe txiki asko, eta hor bai, txikitasun hortan esango nuke, herritarren parte hartzea udaletxearekiko eta gertuagoko zerbait ematen dala, ez? Hala beharrez. Eta implikazioa edo parte hartze zuzenago hoi gehiago ematen dela. Naizta, momentuko udal ordezkariak, agian nahigoko luketen zenbait momentutan, parte hartze zabalagoak egotea, edo olakoak, ez? Bai? Parte hartzea esaten duzunean, zertan? Bueno, eguneroko... Adibide batzuk, nahiko genituzke, Iker. Bai, edozein, festen antolaketa dela, ekipamentuei bizia emateko garaien, edo turismoko gauzak antolatzeko garaien, oinarrizko azpigituretan, gazteriaren inguruko mugimenduak, emakumearen inguruko gauzetan, gauza asko esango nuke, kultura, euskeraren ingurukoak, kulturaren transmisioa, ohiturak, hor gauza askotan herritarren bidez egiten dira, ez? Udaletxeak ematen du kobertura, ematen du babesa, baina herritarren bidez antolatu eta bideratzen dira hainbat eta hainbat gauz, herri horietan. Kulturaren alorrera egingo dugu salto, aspaldiko lankide eta lagun bat agurtuz, Edurne Ayuso, kaixo? Kaixo, egunon. Egunon, Edurne. Zer moduz bizitzara? Zein presio, señor, amaraunean. Egon da. Zure amaraunean. Hori da. Zure amaraunean. Ze poza ematen duen. Baita guk ere, zurekin hitz egiteko poz handia daukagu. Bai. Gai potolo jarri ditu mai gainean, Irati azkuek gai potoloa ekarri digu, bai, baina ari gara, aletzen poliki Edurne, zu esango dugu eta aurkezpen txiki bat egiten hasita, Tolosaldea osatzen duten 28 herrietako batean bizi zara, Hiruran, eta beste batean lan egin Alkizako kulturteknikaria, eta eman izan dizkiguzu Alkizako berriak. Bueno, azteko, igual, kontatuko diguzu urtea zer moduz hasi duzuen? Ze bizi dugun garai hauetan oso erraza ez da, Nagorek esan duen bezala, kulturaren dinamizazioan aritzea ez da? Bueno, egia esan azkeneko 2 urte hauek, oso komplikatuak izan dira, ez? Nekagarriak, zalantzaz beteak, baina hala ere, beti ari gara, aurrera begira, eta itxaropenez, eta pentsatuz, bai ala bai, kulturaren alde lan egin behar dugula, kultura gure beharra duela, eta kultura segurua dela, ez? Gero ja, hor badaude faktore batzuk, gure eskuez daudenak, ditxosozko COVID honek, alako uoldeak, alako goraberak eragiten dizkigu, eta egunekoari begira ibili behar izaten dugu. Jokatu behar dugu, batetik epe luzea, ze programazioa antolatu egin behar da,
baina gero bestele dago, egunean eguneko, Ipuin kontalari bat ekarri nahi duzu herrira, agian bezperan bertan bera utzi behar duzu, herriko bi familia gaixo bat daude, herri txiki hauetan, biztanlegoaren laurden igual da, eta orduan utzi behar duzu bertan bera. Edo kontzertua orain Eliza pentsazazue, Eliza bihurtu zaigu herriko areto. Orduan, COVID-ak da dana hankaz gora jarri du, eta bai aldi berean agerian utzi du kultura dela, osasuna ematen diguna, Poza, bizipoza eta osasuna. Bart adibidez, Atariako bertso saioa izan da Leidorren, eta han aipatu zuten bertxoetan beharra genuela alako talde terapia batena, eta kultura zerbait bada hori da, terapia eta osasuna. Eta kulturari erreparatu ostean, herriari begira jartzen bagara, Edurne, nola da bizitza? Horrelako herri txikietan, eta aipatu dezun ezabarri horiek guztiekin. Berezi xamar, eta kontraesana dirudiez, baina adibidez. Iruran pandemia betean martxan jarri genuen auzolanean Iruran moretuz talde feminista. Noiz eta sozializazioa zaiena izan den garaian, noiz eta distantzia sozial aldarrikatu denean, orduan sortu dugu, Iruran moretuz talde feminista, eta bizi dago. Eta gero aldi berean ikusten duzu, jende asko beldurtuta dagola, lehen pintxopotera ateratzen bazen, ja ez duela nahi, edo ez dagoela, edo adinekoak lehen mesaren bueltan, edo mesa osteko amaiketakoaren bueltan elkartzen zirela, eta orain igual beldurrara beldurrez etxean daudela, Orduan batzetik, bai ikusi dugu, badagoela gogoa elkartzeko auzolanean aritzeko, eta bestetik beldurra. Toloso aldeko proiektu hau, Tolomendik martxan jarri duen ere, pandemian sortu da, Orduan, bi aurpegi ditu, Eta auzolana egiteko garai horretan, herritarren parte hartzea nola ikusi duzue? Edurne, bertako eta ez dakit, herri txikietan eta Tolosaldean segurazki bizi izango zenuten bertakoak ez diren biztanleen etorrera, ezta? Eta herrian sartzea, Iruran jaio ez diren biztanleak. Eta uztarketa hori, auzolanak lagundu egiten du uztarketa hori egiten agian? Hor, nik uste asko laguntzen duela, baina aldi berean esan behar dut ez dela oso erratza jendea auzolan horretara erakartzea. Nire iritziz, herri txikia zerbait badute da hori ez gertutasuna, elkarri laguntzea, eta Iruran urte gutxitan herri asko hazi da. Eta nire ustezuk herriari bizitza ematen badiozu, herriak zuri bizitza ematen dizu, Eta Iruran ere, orain bizpahiru urte, Irura bizi elkartea sortu genuen, orain talde bat hortxe ari da burubelarri lanean, eta horren helburua hain zuzen ere hori da, Gauza bat administrazioak egiten duena, udalak edo denabelakoik egiten duena, baina gauza batzuk herriak egin behar ditu, herritarrek egin behar dute. Eta Irura biziren asma hori da, baina aldi berean, badago gizartean joera bat, bakoitza bere zilborrari begira egotekoa, eta orduan auzolana egon badago eta dagoena biziri dago eta ilusioz beterik, baina ez da horren erraza jendea horra erakartzea, Tolomendiko bilera hauetan ere ikusten dugu, gaudena gaude, baina ez gara izugarri, baina bagara, eta gaude ilusioz, eta gogoz, eta pozez beterik, Tolosaldean auzolanaren kulturaren gaitasunak esploratzera bideratutako lanketa da hau, Eusko Ikaskuntza, Tolomendi eta Uezik proiektua itzindaria abiatu dutela esan dugu hasieran, eta Andoni Izagirre da Mondragon Unibertsitateko irakaslea eta beragidatu du proiektuaren alderdi akademikoa. Egunon, Andoni? Bai, egunon danei. Bueno, zertan esango zenuketela berritzailea proiektu hau? Berritzailea kosteit ezaio bati, hori aitortzea edo. Nik berritzailea dala esango nuke, neurri batian behintzat, ezer berririk asmatzeko bokazioik ez dakalako. Berritzailea gaur egun askotan izatea gauza berriak asmatu nahi izate hori. Eta guk ikusi ginen zen gurean tradizioz euskaldunok eduki deula. Elkar bizitza ulertzeko, sentitzeko, pentsatzeko, antolatzeko modu berezi bat. Eta ina handi batean hori berreskuratzea, ulertzea, gaurkotzea, bera izan zitekeela. Berritzailea.
Bai, oida, faltan botatzen genuen gauza bat, eta berritzailea zentzu hortan. Ez berririk asmatu nahi dulako, ezik eta guk tradizioz egin deun hori berreskuratu eta gaurkotzeko helburua izan dulako. Nik holaxe ikuste dintzat. Eta hori gauzatzeko, Tolosaldearen eremua Baiara eskualdea hautatu zenuten, eta bai aurrez aipatu ditugu hainbat hitz mugarri izan daitezkenak, lan honen baitan ez da, auzolana, konfiantza, harremanak, instituziokikoak, naiz norbanakoen artekoak, eta horiek nola aplikatu dira proiektu honetan eta zer helburutarako? Bai, guk bere garaian, pasadan udara buelta hortan, Tolomendi Eusko Ikaskuntza eta Uezik elkarrekin aurkeztu ginen Foru Aldundian egitasmoa, eta garai hartan bereizi genitun nolabait esateko 4 fase nagusi. Lehenengo fasea, lehenengo 2 faseak hain zuzen ere dira auzolanaz hitz egiteko. Zer da auzolana, nola ulertze dugu, ze bizipen ditugu, mereziote du, motibatzote gaitu. Nolabait ere, gabezi bat edo igartze ginen heinean, iruditzen zitzaigun importantia zela asteko eta behin horretxetaz hitz egiten hastia. Horre balio digu, gaia bea, auzolanaren gaia mai gainen jartzeko. Eta, maian bueltan, hor biltze geanok horretaz hitz egiteko. Elkarren gandik ikasiz, eta batei bestia entzunaz, eta pixkanaka ahi geana da, urratsak ematen, definitzeko egin ote genezaken nolabait ere esperimentazio moduko bat auzolaneko ekimen baten bueltan. Eta oain hortan nahi gea, auzolanaz ze ulertze deun elkarrekin adostuz, egingarria eta lorgarria dan egitasmo bat definitzen, eta aurrikuspe deuna da, aurtengo udaberrian, udaran zehar hori gauzatzea, eta hor ere beste horren beste egiten ari gean hortatik ikaskuntza batzuk aurrera begira lortzea. Izan ere hau ez da izango epe motz batean egin daiteken gauza bat, edo soilik epe motz batean egingo dana, bizik eta epe ertain luzerako bokazioa du. Eta gero jakina horrelako egitasmo batek dakan bertutea, baina berean zailtasuna da, hein handi batean bai Edurnek, bai Ikerrek esan duenan aditik, pertsoneta zaigea, balio eta zaigea, ukiezinak dian elementu askota zaigea, eta hori xebea da, askotan zaila, baina epe ertain luzea, segurazki emankorrena. Eta pixkanaka, ea elkarrekin, urratsak ematen ditugun. Auzolana zari zarete, auzolana egin esaldi berean elkarrentzuteko, eta esan duzu proiektu zehatz bat izango dela, martxan jarriko duzuena, zer dago, berde xamar edo zerbait aurreratzeko moduen? Ez, oantxe gabiltza urratxo hori definitu nahian. Eta gu lehen momentutik, esan dizudanan arira, planteatze ginuna zan, az gaitezen pixkanaka, hitzeitea zaratago, esperimentatzen. Esan dezagun praktikara eraman, eta ez den beste proiektua beha gauzatzeagatik, baizik eta eginaz ikasiko deulako. Guk abia puntu bezala hori pintze ginen, eta mai gainatu dian aukerak desberdinak dira. Izan ere, zuke definitu eta gauzatu dezakezu egitasmo bat Tolosaldean, baina eskualde mailakoa, edo auzo batean egin genezake, edo auzo ezberdinen artean, pixkanaka ikusi behar dugu. Egitasmo hoietako batzuk aipatzeri badokazu, Andoni? Ez dakite, igual Ikerrek, Edurnek ere. Edurne, bai. Lagundu, bota, esan. Izango liake... Guk ere ideia bat egiteko. Bai. Nik usteten Ikerrek ere, Edurnek beak ere, bai, aipatu ditu ez. Izera desberdineko izan daitezke. Esan Edurne. Azkenean emaitza ez izango denez, baina orain arteko saioetan, hor bai, ez dakit gero Ikerre ados egongo dene, nire impresioa personala zeinen kontatuko dizuet. Orain arte elkartu garenetan, askotan aipatu da, belaunaldi arteko etena, eta horre gure arbasoen gandik zenbadugun ikasteko, eta nola garaizolo hauetan, apur bat alboratu ez ote ditugun, da iruditzen zait, hortik agien etor daitekela proiektu politen bat, da gero askotan,
ahoa betetzen zaigu gaztei buruz hizketan, ez? Ai, gaur egungo gazte hauek, eta gazteak ere ez ote ditugun, adinekoak bezalaxe, ez dakit alboratuta edo gu gure irudia egin dugula, baina agian ez ditugula behar bezala ezagutzen, ez? Agian belaunaldi arteko harreman hori berreskuratzetik edo etorri ote daiteken, ez? Bueno, hori ikerda nire irakurketa, eh? Bai. Zuk ikuste dizkiozun ezaugarri posibleak. Iker, zer erantzi nahi duzu? Bueno, a ber, gazteak eta adinekoak, eta bai, a ber, aldaketa nabari bat uste dute jaso deun herritarrengatiken eta jaso deun informaziotiken eta aldaketa nabari bat esango nuke ematen nahi dela, ez? Auzolan tradizionaletiken bide garbitzeak, erreka baztarrak txukundu, olako gauzetatik, baina aldaketa bat ematen nahi da. Oik neurri handi baten administrazioak, erakundeak eta bideratzen dituzte, eta ematen nahi den aldaketa bat, beste behar batzuri erantzun nahia, ez, herritarren aldetiken, behar, esango nuke, herri komunitate, auzo komunitate, nolait, sostengatu, indartu, dinamizatu duten, ekintzak, ekimenak, beharrak, azkenen, haidia, gaur egunen gehiago azaltzen eta aurrea ematen, ez? Informazio sorta importante bat bildu deu eskualdean eta hola ikusten deu. Nolabait, gaur egungo gizartean herri horiek bizirauteko, 21. mendeeko kontestu hontan, kontestu mundializatu hontan, influentziak dauzkagun garaien sareetatiken eta munduko azkeneko puntatik, guzti horrekin herri izaera hoi, herri komunitate hoi bizirik mantentzeko beste behar izan batzuk dauzka jendeak, eta esango nuke hor gazteake dauzkaten influentzi guzti horiekin herri komunitate hortan beraien ekarpenake agian ez diela garai bateko ekarpenak izango, baizik eta beste zerbait bilatzen dutela, ez? Herri komunitate hortan bizitzen eta egunerokotasunean izaten segitzeko, ez? Eta hor daukagu erronka. Nolaitxe proiektu honek daukan erronka hoixe da, ez? 21. mendera behi da, auzolana benetan kontu esango nuke, tresna beharrezko bat, tresna egunerokotasun edo gaurkotasun guztia dauken tresna baten, edo zaharren kontu bat geratzen den, ez? Guk sinisten deu badula gaurkotasuna eta gaurkotasuna baino gehiago, ez? Herri horien iraupenerako giltzetako bat, garapenerako giltzetako bat izan litekela auzolanaren praktika. Nik adibide txiki bat edo gauzatxo bat proiektu honi buruz hitz egiterakoan, ez? Igual jendeak galdetzen dizu, baina ze auzolanarekin da zer esan nahi duzu edo, adibidez, Euskal Herri mailan egiten dan ekintza, potolo eta unkigarrienetako bat, korrika, oraintxe datorren korrika, nire ustez hori bai da, auzolanaren adibide bat, ez? Adibide, potolo bat. 20. korrikan eskualdeko koordinatzaile izateko zorte izan nuen, eta egia da, 100 lagun horrari dela etengabe lanean, bai korrika urteetan eta ez korrika urteetan ere, baina auzolani gabe jai izango genuk, eta Arantxa Nagore zuek ere, iruditzen zait, irratia ere askotan auzolaneri esker ere egiten dela, ez? Bai, hoxe. Telefonak iregitzean, edo orduan bakarka bintzatez. Hortxe daukagula egunero, ez? Beharrezkoa dela, eta esperantza badagola auzolanaren. Bai, bueno, Andonik aipatu du udaberri, udara alderako izango direla gauzak apurtxo bat konkretatuak, eta irati ze iruditzen zaizu. Ekintzetan hasten direnean, eta auzolan hau ja praktikara eramaten dutenean, zertxobait gehiago zehaztuta dagoenean, igual beste itzuli bat egin dezakegu Tolosaldera. Bai, beste itzuli bat, eta, proiekzio bat ere hasiera batean bautelako, ez da? Nolabait Tolosaldea osatzen duten, 28 udalerri eta auzo horiek aintzat hartu, baino, bai, nolabait ere, Gipuzkoari begira ere jarri dialako, eta ekimen honek ere badulako horren helburua nolabait Tolosaldea izan badaiteke foku, guain momentu honetan, Gipuzkoak ere baditu antzeko ezaugarriak, landa eremu asko ditu, auzo eta herri txiki askok osatzen dute ere Gipuzkoa, 89 udalerri dira guztira, eta agian
sortu daiteke nolabait lan egiteko molde bat, eta hori ekarri Gipuzkoara. Baina hori aurrerago. Iker Karrera, Tolosaldeko landagarapen elkarteko kidea, badakizuen ez esan nahi duen, ez da? Daituko izugula berri, Berrian. Nahi dezutenen deitu, eta beti ongi etorriak eskualdera. Andoni Izagirre, Mondragon Unibertsitateko irakaslea, eta proiektu hontan esan dugu alderdi akademikoan ari zarela zu garatzen, zuri ere udaberri hartu, apuntatu agendan gure izena. Bai, eskerrik asko. Eta Edurne Ayuso, Alkizako kultur teknikaria eta kontalaria aparta, gaur ere ederra izan da, zuen zutea. Ai, netzako ere polita izan da. Igual txaien Mucho handi daituko bat. izugu zuri. Berdin. Kosta behartzaigu, korrika Mucho handi pasa bat. arte. Besarka da handi bat. Zaila batean. Mucho bat, Bai, besarka urrela bat. arte, agur.